Hauxa txorizo usaina. Zaziko ipetzu dator! Guazen da no mentira! Txorizo erretera! Hemen da, zaziko ipetzu, zatoz gurekin ospatzera. Hemen da, zaziko ipetzu, Lekeitioko ikastola. Lagunak eta gurasoak inguratzen hasi dira. Txorizo gozoaren usainarekin balatoz denak gure ondora. Hemen da, zaziko ipetzu, zatoz gurekin ospatzera. Hemen da, zaziko ipetzu, Lekeitioko ikastola. Batzuk beltzak ateratzen dira, beste batzuk erdi gordinak. Txistorra erretzeak badauka bere teknika berezia. Jon maizuak prestatzen digu, zua egun honetan. Baina jubilatzen bazaigu, nork erreko dizkigu gaztaina eta txistorra. Hemen da, zaziko ipetzu, zatoz gurekin ospatzera. Hemen da, zaziko ipetzu, Lekeitioko ikastola. Hemen da, zaziko ipetzu, zatoz gurekin ospatzera. Hemen da, zaziko ipetzu, Lekeitioko ikastola. Hemen da, zaziko ipetzu, zatoz gurekin ospatzera. Hemen da, zaziko ipetzu, Lekeitioko ikastola. Earra ondo ba.